oso ondo. Esan aurreneko aldi da krosa egiten duna. Eta, bueno, gukin etornez, eta gehien bai esutatzeko, oza, denbora eta ez kontutan eukibe. Musika asko zuru. Eta disfrutatuta. Bai, egesan bai. Jende pila bat gaina, oso giro ona, eta horre baita pila kontatzen da, musika oso ondo. Bai, baina gorra, Sacara baltapa eta... Sacara bailu eta 10 kilometro. Inde bita, rimare actuatzen. Murko etxe bestea itz urrezta batzu eta una ez Bizente. Ea bakarren batek ez digun esaten, nire izena ez duzu esan. Ez dut uste. Ane Iparragirre, Segurarra garaile, bigaren Ane Barandiaran. Lazkaotarra, Segurarra 10 minutu eta 54 segundoko denbora egin du. Bigarren, Ane Barandiaran Soraluze Lazkaotarra, 11 minutu eta segundo bat. Hirugarren, Leire Aierbe Jimenez Bilabonakoa. Lumagorri produktua, goiaskoa eta hamburguesa. Diana Bezillasek 28 minutu eta 56 segundoko lan egin du. Garailearen txapela. Gazta osoa. Diana Bezillas. Urteak aurro joaten dira, 2017an irabazi zen hemen 6 urte joan dira. Zer duzu gogoan ordutik, zertan aldatu da ordutik? Ninentza? Egia esan, 2007 urtean etorri nintzen, hori kurrika mundun hasi bereia ez, baina bai, pixkat, lasterketetan hasitakoa, esaten egun. Eta urtero, pasan urteak endutan, minatutan egola etorri nahi zonan, eta egia esan, ikusteko da Euskal Herri herri lasterketa baten segundo berrogeita bat pertsona biltzea hemen zer dan, eta horrek zer esan handia daure, ezta? Antolakuntza leheti bikaina, herri guztia ikustea borkauta dola lasterketa honetan, eta korrika jarraitzen dut urteoketan aurreo batxeago, baina mira dut nahi seguro. Aitor Minentza Castillo 30 minutu eta 15 segundoko lan egin du. Bigarren, Unai Ibarra Arrasatearra 32 minutu eta 16 segundo bateko koste egon da bien artean. Hirugarren Angel Vázquez Iglesias, Lazkaotarra, 33 minutu eta 10 segundo. Garailearentza, txapela, gazta osoan, Xavier Sánchezek 33 minutu eta 54 segundoko lan egin du. Bigarren, Josu Restarazu 36 minutu eta 4 segundo. Eta hirugarren, Jon Maiztegik 36 minutu eta 51 segundo.